Ezin eta talde lapurtarra izango da musika zuzenean telebistako gure lehen talde protagonista. Donibane Ziburuko Gaztetxean egin dugu zita laukotearekin, argitaratu duten itzaletik disko berri ezagutzeko. Hardcoreak, punkak, metalak eta funkak bat egiten dute taldearen kantu oldarkorretan. Bigarren erreportajean Unai Bergara musikari eta diseinatzaile bilbotarra ezagutuko dugu. Bateria astintziaz gain, musika fitxak, disko azalak eta kamisetak diseinatzen ditu besteak beste. Gure zentzuak naturaren oparia erabiltzea plazera hartzeko. Donibane Ziburuko Gaztetxean egin dut hitzordua Ezin eta taldearekin. Duela 3 urte elkartu ziren eta hemen dute entsegu lokala. Musikalki koktelera anitza lortzen dute. Hardcorea, rocka, funka edo metala bat egiten dute bere kantuetan. Itzaletik izena du argitaratu duten disko berria. Guazten lokalera eta ezagutu ditzagun. Letizia, Imanol, Fab eta Lauren dira Ezin eta taldea. Abentura ezberdinetan ibilitako musikariak dira, eta taldekide bakoitza musika mundu ezberdin batetik dator. Denok batera dira Ezin eta. Gu etortzen gara, sortu ginen, orain dela 3 urte bat gutxi gora bera, hor nunbait. Eta, bueno, bagatoz mundu desberdinetik, azken finean, Fabriz eta ni, etortzen gara beti daramatzagu 15 bat urte edo gehiago. Ez ditugu kontatzen urteak oso bortitza da. Eta hori gatoz hardcoreko mundutik gutxi gora bera. Gero Logan badator bere rock jazzeko mundutik, jazz arlotik nahiko sakona. Eta Letizia, hori uste dut, berak esango gaituela hobekiago nondik datorren, azken finean denetik egiten du, osongi gainera. Gehiago metal mundutik euskaraz, frantsesez, amerikanoa eta punk ere maite dut, horrelako influentziak ditut. Lehen diskoan 7 kantu berneratu dituzten arren, taldearen kantu zerrenda zabalagoa da. Aurkezpen txartek bestela ikusten dute lehen lan hau. Ezagutara eman eta kontzertuak bilatu asmoz eginiko lana. Abesti gehiago sortuak baziren maketa hori grabatu zerako. Baina, hautatu genituen 7 abesti horiek bakarrikan sartzea. Gero baziren beste, ez dakit beste, gelditzen ziren beste 5 bat, garai horietan, eta orain gaur egun baditugu beste konposaketa batzuek. Baina esan dezakegu, horiek izan direla gure lehendabiziko konposaketak grabazio mailan. Gero helburua zen kontzertuak atsemaitea EP horrekin eta zerbait ateratzea kontzertuak atsemaiteko eta gure musika banatzeko ere. Gero 7 baino gehiago zaila zen album bat izango zen eta lan gehiago da. Eta gutxiago zaila zen gauza desberdinak egiten ditugu eta 3 kantuak hautatzeko oso zaila zen guretzat. 7 ongi zen guretzat. Musikalki territorio ezberdinetan mugitzen da taldea. Hardcorea, punka, metala, funka.
Eragin asko izan arren, taldeak badu soinu propio bat, nortasun bat. Bai, gure helburua azken finean hori da. Noski, fusionatzea normala da, mundu desberdinetatik etortzen garen einean, automatikoki konposaketetan hori nabartzen da, bakoitzak bere nortasuna du, edo bere musika egiteko era du, eta hori fusionatzea oso ongi etorri zaigu, baita ezagutzeko eta baita beste gauz batzuek hobekiago egiteko edo ezagutzeko azken finean. Gero hor, gure lehen epean, sentitzen dira influenziak kantuetan. Adibidez, ezin da, oso punk da, erentzuge gehiago metal eta desberdinak dira. Gure azken kantuetan gehiago nahasten da. Bada kantu bat influenziak desberdinak denak hor dira. Sentitzen dira bada metal, baina izango da momentu bat gehiago hardcore, ez da pasatuko. Gero beste momentu batean jazz entzituko da. Gehiago nahasten da eta gure musika gehiago aintzinatzen da. Eta ikusten dugu azken kantuetan gehiago ezin eta da. Ez da kantu bat punk, kantu bat metal, dena nahasten da eta gero gehiago gure kantuak dira. Taldeak duen ezaugarrietako bat baxuaren presentzia handia da. Ohikoan musikaera honetan erabiltzen ez diren erritmoetan saiatu da Laurent, eta horrek bereizgarri bat ematen dio taldeari. Jazzeko mundutik etortzen den heinean bere nortasuna horra adierazten du, eta azken finean oso ongi dagokigu zerbait fusionatzeko, esan nahi dute beti ere guretzako izan dela gauzarik aberasgarriena, esan daiteke agian bajoaren hori implikazio hori zentzu batean. Gure estilo hori, hardcore hori egiteko mementuan, ez pixka bat. Letizia izan da taldera iritsi den azkena. Bere ahotsak kantuak borobildu ditu, musika soila zena, hitzez eta melodiaz jantziz. Batzuetan oihukari eta oldarkor, bestetan leun eta goxo, erregistro ezberdinetan mugitu da. Etxeran pixkat zaila zen etorri naiz eta sekatzen zuten norbait kantatzeko, baina ez zuten norbait beti oihukaz kantu denetan, orduan hasi naiz kantatzea eta gauzak egitea, baina hala ere metaletik etortzen naiz eta horrelako musikarekin eta energiarekin zinuen ez oihuka egin, ez zen posible. Orduan gauza desberdinak entzun ditut eta saiatzen naiz emaitea hor gure kantuetan eta nire ahotsan. Letiziak berak idazten ditu kantuen hitzak. Euskal mitologiak presentzia handia du kantuetan, besteak beste sorginak eren sugeak edo lamiak aipatzen dira hitzetan. Kantu bakoitza ipuin baten antzekoa da. Orduan hasieran mitologiarekin inspiratatzen nintzen eta sentitzen da itzaletik CD-an. Oso interesgarria da eta maite ditut horrelako ipuinak. Baina dependitzen du kantu denetan gizonak egiten dute musika eta gero entzuten dut eta espirituaren kantua saiatzen naiz ateratzea eta lema bat hartzea ongi dena kantuarekin. Hor, azken kantuetan bada bat gaztetxeak aipatzen ditu, tatuajeak, dependitzen du egin dugu bat ere azken kantu bat horreka aipatzen duenaz eta hasi dira erritmo batekin, hiruko erritmo batekin eta gero lauko erritmo batekin eta horreka bat atseman behar zen zerbait ateratzeko ahotsan eta kantuan. Eta orduan horreka aipatzen du kantu horretan.
Aipatzen ditut lemak maite ditudanak eta bada maite ditut ipuinak kondatzea, kantuetan, hor sorginak adibidez, sorgin baten ipuina da, baina maite dut ere lema batzuk aipatzea pixkat gogoragoak eta gauzak aipatzeko haserre bezala edo gaztetxeak. Haserre kantuan esaterako, emakumeenganako errespetua eskatzen dute, egunerokoan bizi den egoeraren aurrean. Agertoki eta eszenatokietan ere, islatzen den egoera bat salatzea du helburu kantuak. Nire helburua hor zen lema hori aipatzea, gero eta gehiago aipatzen da. Eta kantu hortan neskak etortzen dira gurekin eszenan profitatzeko momentu hontan eszena izaitean eta egitean nahi dutena importantea da guretzat. Bai, izan daiteke abesti aldarrikatzen den, ez dakit nahiko alternatiboa izan daiteke, da guretzako abestia eta aldarrikatzen dira, emakumeen egoera eta gizartearen egoera mementu berdinean, azken finean pixka bat hor dago kokatua hitzak eta musika bera ere bai. Beste talde asko bezala, kontzertuak lortzeko zailtasunak aipatzen dituzte. Talde berriak ezagutzeko dagoen interes eskasa, talde askoren arazo handia da, aurrera egitea zailtzen duen egoera bat. Askotan jotzen dugunean energia ona da, publikoa maite du eta mugitzen da eta plazera hartzen du. Zailena da atxemaitea kontzertu gelak hartzeko taldeak ez direnak ezagutuak. Nik hor ikusten dut lan egiten dut erriko bestetan eta dena, eta ikusten dut gero eta gehiago besta komiteak antolatzen dituzte kontzertuak eta hartzen dute talde handi bat, adibidez ez dakit, Berritxarrak, Zehamaiz, Willis Drummond horrelako taldeak, eta ez dute hartzen talde txikirik jotzeko lehenago. Zenta, jendeak ez dira eturriko edo diru mainan ez da interesgarria edo horrelako gauzak. Baina arazoa da, momentu batez, talde txikiak ez balin badute egiten kontzerturik eta horrelako taldeko lehen parteak ez dira ezagutuak izango eta bukaeran musika utziko dute edo ez dakitzer. Eta gaztetxetan ere iparaldean kontzertuak gutxiago badira batzuk mugitzen dira, Baionako gaztetxea kontzertuak asko antolatzen dituzte. Handaian ere momentu batez mugitzen zen, baina gaztetxe zaharrak lasaitzen da, badira kontzertu gutxiago eta gaztetxeak ez bain badituzte kontzerturik antolatzen eta beste komiteak ez bain badituzte hartzen talde txikiak, ezin da kontzerturik egiten ahal. Donibane Ziburuko gaztetxean dute entsegu lokala duela urte batzuetatik ona. Lapurdiko musika estenan ezinbesteko tokia da gune okupatu hau. Entsegu lokalaz gain, zuzeneko emanaldiak eta bestelako ekitaldiak burutzen dira bertan. Beharrik horrelako gune bate badugun bertako taldeak, ze azken finean, ez dago lekurik ez bakarrikan finanziatuta, baita utziak edo alokatuak, ze oso garestiak dira, nik iparraldean bizi gira, noski. Eta horrek suposatzen duen eragina bezinbestekoa da. Beharrik horrelako gaztetxe bat badugun, bederen 11-12 talde bertan saiatzen dugunak, astean zehar. Geure artean konpontzen gira, ez dakit hori pixka bat gaztetxearen politika pixka bat jarraituz, autogestioaren orientazio hori esan dezakete pixka bat, antolatu gaitezen gu geu eta zerbait egin dezakegun. Nik gaztetxea bizi irauteko,
Eta gero ere bai, bueno, ez dugu beste aukerik, guk eta beste talde hainitzek iparraldean, noski, gara. Unai Bergara naiz, 33 urte ditut, Bilbotara naiz eta ofizioz diseinatzaile grafikoa naiz. Arte berretan lizentziatu nintzen ondala 10 urte eta 10 urte hauetan egin izan ditut pilo bat lan diseinu grafikoaren arloan, bai enpresetan eta ondala urte betetik hona edo gutxi gora bera autonomo bezala. Sorkuntzarako batez ere ordenagailua erabiltzen dut, kasu batzuetan eskua sartzen dut beste teknika analogiko batzuekin, bai argazkilaritza edo tenperak edo akuarelak, errotulkiak edo dana dalakoa, ez. Dena den ez daukat erraminta finko bat, proiektuaren arabera doan aukeren artean erabakitzen dut batekin edo bestearekin egin, baina azkenean proiektu guztiak bukatzen dira ordenagailuan, bai arte finalak egiteko edo nabarako. Disko bat egiterakoan edo musikarekin harremantzen naizenean, bai musika talde edo disko grafika edo dalakoa, lehenengo abiapuntua da bilera bat. Eta bilera horretan saiatzen naiz ahalik eta informazio gehien hartzen musikarietik, batez ere jakiteko zer nahi duten, kontzeptu batenpean joango dan lana, zenolako itxura nahi duten edo ze transmititu nahi duten, ez? Eta zentzu horretan oso irekia izaten da eta gero, irekia gana gero jaten da, bukatzen zoa zeinean izten, ez? Bezero desberdin edo. Badauz talde batzuk, igual laguntasunagatik edo konfiantzagatik egiten dute da aukera, zuri emon dana eta zuk, kasu honetan, eraman nire bide horretara edo egon dira beste bezero batzuk, beste musikari batzuk eman didatela oso idei zehatz bat eta horretara mugatu behar naiz, ez? Eta hartzen dutela karri nire tekniko lana bezala, ez? Osea, horre igual ez dagoa ez da sorkuntza prozesu ditu, ez? Baina, nik nahiago dut nire egin, baina horretarako, noski, egon behar da konfidantza bat, egon behar da harreman, laguna. Lan bakoitza mundu bat da. Noski badela mundu bat eta esku sartzea, nik nahiago dut eskua sartzea, baina nik ez daukat, egiteko modu bat. Gero, emaitza ez dut uste estilo konkretu batera mugatzen naizenik. Eta ez dut uste gainera egin behar dudanik. Azkenean ez da berdina punk CD bat egin edo elektronika CD bat egin. Estetikoki edo estilistikoki oso desberdinak edo antzekoak direnak, agian modu batean edo bestean edo gaur edo bihar antzekoa izan daiteke, baina normalean oso gauza desberdina dira. Orduan, ez zait gustatzen nire impronta, nirea, ez da. Ni horrez naiz taldea da, egon behar dena portan eta ez ni, ez? Orduan, normalen egiten dudana da, zer nahi duzu, nik egiten dizut.
azke ematen badiazu sortze lan hori, bueno, eramango dut nire aldera, baina momentuan uste dudan, ez dakit zelan azaldu da gauza bat, nik egiten badut eta askatasun osoa badaukat egiteko, saiatzen naiz ni gustora egoten, eta ni gustora banago, ez dakit, baina, bueno, emaitza hobeagoa izango da, orduan, bueno, beti ere kontrastea taldearekin, hori beti izaten da horrela. A ber, gustoko duzu, ez duzu gustoko, uste duzu asmatu dudala, ez dudala asmatu, osotasuna ematen dion lanari, askotan gertatzen da, hostias, taldea adibidez, egin dituk diseinu batzuk oso kontzeptuala izan dana, eta ni saiatu naiz kontzeptura joaten. Naiz eta askatasun osoa eman niri, egiteko momentua, baina, bueno, ni saiatu naiz osotasun bat eta osagarri bat izatea, azkenean CD-en portadak eta dira gehigarri bat musikari, azkenean garrantzitsuena da musika. Nagusitzen diren tendentziak batez ere dira atzera begirakoak. Azten gara ja gauzak zahar itxura hartzen eta halako gauzak. Urtetan zehar egon dela aldaketa bat oso nabaria egon da, aldaketa egon da teknologikoa. Lehen porta bat egiteko, igual hartzen dituen 15 egun, eta gaur argi badaukazu ideia 2 ordutan egin dezakezu, teknologiaren kontu bat. Sortze edo sormen aldetiketan ikuste dut oso desberdinak ez direla. Egia da, montaje bat egin dezakezu eta lehen momentuan egin behar zenuen argazki bat. Kopiatzearena gaur egungo teknologiekin adierazgarria da, oso gero eta errezagoa dela, ez? Azkenean gauza gehiegi edukitzea eskuan egiten duena da ahalik eta esfortzu gutxien egitea, ez? Orduan badauz, ideiak hartzeko eta guneak eta badauz, eta dago Pinterest, agertzen dira pilo bat irudi dana jarraian, eta bai, dana da oso polita, baina gerora zure edo sormen aldetik ere, hostias, egiten duena musika bezala. Azkenean musika daukazu dana eskuragarri eta gero azkenean ez duzu entzuten bapez. Euki aldituzu 400.000 CD, CD edo MP3 artxiboak eta gero entzuten duzu betiko lauak ez. Ez dakit, nik interneten bilatzen ditut irudiak, noski, eta liburutan ere. Liburuak dutena da atzean dagoela pertsona bat edo talde bat irudiak aukeratzen edo dana delakoa, ez da kurator edo dalako figura bat. Egiten duzuela konpilazio bat irudiena edo dana delakoa hor. Katalogatzen da, orduan desberdina da, naiz eta gero liburutan ere aurkitu edozer. Baina, bueno, ni liburuak erostea eta ikustea eta irakurtza askotan ere, gomendatzen dut, zentzu horretan. Pausagoa, osea, erritmoa oso bestelakoa da. Hartzen duzu liburu bat, egon zaitezke hor, ordu berri begira, papera, usaina. Musika taldeen irudian noski badela garrantzitsua. Azkenean ariketa estetiko bat da, ez? Eszenatokia CD bat bera, ariketa estetiko bat da, baina areagotzen da, eszenatoki batera igotzen zarenean, ez? Orduan, bai, zaindu behar dira gauza batzuk eta taldearen nortasunaren arabera gauza bat egin dezakezu edo beste bat edo dana delakoa, baina noski garrantzitsua da. Eta izan daiteke kamisetela rosa batekin ateratzea, edo bestelako ezer edo gitarra hemen goian jartzea, edo dana da itxura, ez? Portada bat kamisetara eramatea da, ondala 30 urte
egiten zena, ez? Gaur egun badauz bestelako teknikak eta beste irudi bat, osagarri bezala, diskoari osagarri bezala erabili daitekena. Nik normalen ez dut egiten. Normalen egiten dute kamiseta bat da, jantzi behar da, jendeak erosi behar du jantzteko, edo bestela ez duzu ez dauka zentzurik. Atera dezakezu kamiseta bat, eta gero jendeak ez badu jantzen, egin dezakezuna saltzen badituzu dirua, baina ez dituzuko salduko, ez jendeak ez badu jantziko, ez orduan. Badau aldea eta gaur egun teknikekin eta egin daitezke beste gauza batzuk testilean ondala 30 urte zirenak egiten, ezinezkoak zirenak, imprimaketara zuzena egitea, serigrafia, beste danadakoa. Izan daiteke kamiseta baten portada ondo gelditzea danadarakoa, edo esatea, hau da irudia eta hori bada irudia hori da. Baina badauz beste aukera batzuk. Horrerantzean egin nahi ditudan gauza batzuk dira materialekin eta jolastu, testurak eta endurak eta papera eta bestelako soporte bat, ez? Egia da gehienetan lan egin izan dudala talde txikiekin eta aurrekontua direnak. Orduan normalen binipak bat, kartoizko kutxa bat, edo bestela CD bat plastikozko kutxa baten. Gustatuko ditzaidake hori, ez? Forogatzea, egitea beste lan mota batzuk, igual grafikoki ez daukatenak kriston lana, baina ja bukaera edo dana balakoa izatea beste zeo zer, ez? Baina horretarako behar da, ez dirua, aurrekontua ez nire lanarako, baizik eta gero ja formatu fisiko horretarako. Azkenean hori egiten zaie taldeei zaila den 100 euro edo 1000 euro zirenean 2000 izatea. Gero eta garrantzi gutxiago dauka soporte fisikoak, ez? Orduan jendeak ez du nahi. Azkenean gaur egun CD bat gehiengoarentzat da tarjeta bizita. Ez da bestelako zer. Gaur egun ez da behar CD bat. Da gauza bat jendeak erosten duena eukitzeko.